Grabatzen ari garen unean gaueko 11:49 minutu igaro diren honetan, Altunak eta Iztuetak Jaka eta Martijaren aurka jokatu duten Masters CaixaBank txapelketako lehen jardunaldiko lehen norgehiagokaren analisia egingo dugu. Laudioko areta pilotalekuan jokatu dute eta garaipena favoritoentzat izan da Altuna eta Iztuetarentzat 22-11 emaitzarekin. Gogoratu behar da, Jokin Altuna eta Julen Martija lehengo astean San Fermin torneoa irabaztetik iritsi direla gaurko norgehiagoka honetara. Iztuetak ere asko jokatu du San Fermin torneoa, baina ez du txapelketa barruan jokatu, eta Jakak txapelketa jokatu zuen, baina ez zuen finalerako txartela lortu, alere txapelketa oso duina jokatu zuen. Hauek esan da, analisian sartuko gara, partida nahiko monotonoa izan da, nahiko gorria. Hasieratik ikusi da, Jokin Altuna beste behin ere jokatzeko zegoela, aste bete ia 5 egun eduki ditu atxeden hartzeko, eta nabaritu zaizkio nabarmene, oso fresko ikusi dugu kolpez, horrez gain ideiak oso garbi zituela, sakatzen ere azpitik, goitik, sakea erabat nahasten, eta konfiantzaz dago amezketarra, eta lehen zatian horixe erakutsi du erabat dantzan ibili ditu Jaka eta Martija, eta Martxel Iztueta oso egoki, batez ere partida hasieran Julen Martijari askotan bizkarra erakutsi dio Tolosarrak, gerora pixka bat sufritu du, eta ikusten genuen behar bada partida gogor zioan, tanto luzeak izaten ari ziren, horixe bilatu dute batean Jakak eta Martijak, tantoak luzeak izatea eta hartara Martxel Iztueta ea lehertzen zuten edo, baina ez dute halakorik lortu. Martxel Iztuetak bikain jarraitu du, hor momentu batean etenaldia eskatuko zuelakoan geunden, baina ez soilik zintzurra freskatzera joan da, gero kantxara itzuli denean berriz maila berdinean jarraitu du, maila ikeragarrian, eta hor Martijak apur bat eduki du, bizkarra erakutsi dion une bat nahiko nabarmen, alere Martxelek ezkerrez pilotak ongi ateratzen zituen, eta horrek Jakari erremateak ekiditen zizkion, hau da Erik Jakari bere arma nagusia erabiltzera ekiditen zion, ezker gantxoa edo ezker airea, eta benetan oso partida betea jokatu du Martxel Iztuetak, oso partida ona. Eta gero, 8 eta 7 aurreratu dira Altuna eta Iztueta, eta gero 12 eta 7 zuzenean joan dira. Altunak erakustaldia ematen jarraitu du, asko sakatzen, asko mugitzen, eta bigarren etenaldira ere antzeko emaitzarekin iritsi dira zuzen ere, 18 eta 8ko emaitzarekin, benetan hor Iztuetak egin duen gorakada nabarmena izan da, esan dugu, bazirudiela nekatu egingo zela, behar bada fisikoki partidak gogor jarraitzen baldin bazuen eusteko arazoak izango zituela, baina ez, guztiz aurkakoa izan da, asko kendu dio Jakari, Martija askotan Martijari bizkarra erakutsia zibili da, Julenek hor eramaten zituen atzetik pilotak, baina Jokini aurrean aukerakoak uzten zizkion, eta mezketarrak ez ditu barkatu, eta nahiko euren honetik irten da ikusi ditu Jaka eta Martija, Altuna eta Iztuetaren ondorioz, eta gero 18 eta 8ko horren ostean, tanto batzuk egin dituzte Jakak eta Martijak, baina ez dira nahikoak izan partidari buelta emateko, eta Altunak eta Iztuetak Masters CaixaBank honetako lehen puntua eskuratu dute. Benetan Martxel Iztuetak aurkezpen gutun oso ona egin du txapelketan, zalantzak bazeuden bere kalitateaz, ez dugu zalantzarik egingo, atzelari oso ona da, jotzailea, segurtasuna ematen duena, eta gaurkoan erakutsi du 3 pilota besterik ez ditu galdu, eta 3 ezkerrez eta hainbatean nahiko behartuak ere izan direnak, asko eman dio pilotari, asko gozatu du, eta benetan oso kontutan hartzeko bikotea direla erakutsi dute, naiz eta partida hasi aurretik hori bagenekien. Bestalde, Jakak eta Martijak ez dute partida txarra egin, ez dute partida
aula egin, baina aurkariak hobeak izan dira, Erik Jakak ere errematerako eta ez ditu aukera asko eduki, askotan defentsan aritu behar izan du, oso partida deserosoa izan da Jakarentzat, Julen Martijarentzat ere, eta gehiago izan dira Altuna eta Iztueta, eta honen bestez lehen puntua eskuratu dute Tolosaldekoek. Hauxe beraz gaurko honetan esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango zuen, bitartean on izan, agur.